Zaldibin, baserri baten biziziate, nola da, Alicanteko bat eta Valentziar batek nola bukatzen dute hemen. Badaki gaina, oinez etorri zinatela. Bai. Kasira, amar, kontatu, pizka jendiai. Bueno, bizitzaldaketa nahi genuen. Nik azetaria naiz eta Santi Lorezaina. Vale. Eta, gure bizitza irian, Valentzin, zen oso estresatuta, eta hori, eta... Valentzin hiriburuan bizi zinaten? Han ezagutu zinaten? Bai. Hiriburuan? Bai. Eta, bizitzaldaketa nahi genuen, eta hasi ginen... Zenbat oliotakoet? Txorrota da erbat, ez da? Pizka gehiago. Venga, holaxe. Eta bizitza aldaketa nahi zenuten? Bai, eta etxean bila hasi ginen, hasieran Katalunian, hurbiltasunagatik, hizkuntzagatik, noski, baina ez ere zaurkitu genuen, ez genuen aurkitu. Eta, zergatik Euskal Herriera joatea. Eta, da. Ezagutzen zenuten ja Euskal Herria, egonda zeundeten lehenu ere bai hemen? Bai, noski. Mendizalean gara, mendiak gustatzen zaigu, bai. Horregatik Zaldibine bai, ez da? Bale. Eta txindoki daukagu aurrez aurre, Ze ona, ze leku egarra. Baina kasualitateagatik bukatu genuen. Ni zauztarra naiz, baina nere odola goierrikoa da, Nere aita behazaindarra da. Bai. Txindoki magaleku ere bai. Eta, hola, zen? Bueno, eta nola izan zan hori, nolatan etorri zinaten oinez gaina. Etzeon autobusa galdu zenuten, edo egazkina, oze? Bueno. Erabaki genuen hori, karo, bizitzaldaketa egin, eta ondoren, ez genekien, noiz izango zen gure urrengo oporrak. Claro, lanak utzi eta gero zer egingo dugu. Hartu azken oporrak eta gero ja ikusiko dugu. Eta gure oporrak normalean dira oinez. Oinez ikusi Nepalera joan gara eta trekin bat oinez, beti oinez, motxilakin, kantindendakin, hori egiten dugu normalean. Beraz, zergatik ez gure... bizitzaldaketa, zergatik ez dugu egiten hori transizio bezala, ez? Ze ona. Venga, aurrera. Eta etxian zezaten zizuen, guraso, gaitak, noa zoazte oinez, Euskal Herrira. Han euri asko diteu. Zorak. Lanari gabe, eta... Baina, ondo gaude. Bueno, eta zergatik Zaldibi? Zergatik topatzen duten leku hori, eta zergatik aukeratu zenuten Goierrira etortzea hor Zaldibira? Hori zen kasualitateagatik, Hiru urte... Etxeak ikusten? Bai. Eta azkenen, Zaldibira... etxera ikustera joaten ginenean. Festa bat zegoen, eta ezagutu genuen jende batzuk, celebreak ziren, igual gu bezala, celebreek, eta hori importantea da, ez? Dudi gabe. Leku bizitzera aukeratzeko, Dudi gabe. Egon ondo, jende, ez dakit, jatorrakin, ez? Ondo. Eta adibidez, zuek garbi zeneukaten, ez zinatela hiriburu batea jungo, ez da? Nahi zenutela mendi onduan, kalian, baserri baten, ez da? Hori da. Eta Katalunian ez zenuten aurkitzen, deitzen dira masia, o nola deitzen dira? Baserria dira, ez da? Eta alkeria, pai balentzean, alkeriak. Epa! Nekatzi lamar. Bueno, eta, beitu, barkatu, hemen dazkat gibela eta bihotza, zein biharret honekin? Gibela. Bai? Gibela bakarrik. Gibela bakarrik. Vale, bihotzak utziko ditugu hemen, txakurran bazkaia egiteko. Vale? Venga, oso ondo. Venga, eta hemen vuelta, hauek bastarrea, eta gero jaskuak infungo naiz. Ondo. Bueno, eta baserria etorri zinaten, baserritik bizitzea, ez da? Hori da, bai. Oraintze, bakarrik egiten dugu txukuak, zagatzukuak. Hori badaukagu. Eta, gero ikusiko duzu, Ekarri dugu. Ze, ona. Eta, hemen dago giltzurruna, baitu? Bai. Vale. Eta
oiazko eta ardiak dauzkagu. Vale. Eta gure asmoa da, etorkizunean igual, gazta egitea, baina, bueno, orain ikasen nahi gara. Vale, orduan, zagarrondoak zeuden, ez da? Bai, zagarrondoak bai. Eta zagardoa egingo dugu aurten. Bai, aurten, bai. Gure asmoa da, baina, bueno, a ver. Ni zagarduan aurre ikusten dut gauza bat. Ikusten dut. Zagarzukua balio du €4. Eta zagardua, €3. Tozatek, zer kusidade? Zakit, prozesua handiagoa da, ez da? Bueno, beste behar da, pasteurizatu eta enbotatu. Eta beste behar dezu kupelan sartu, fermentatu, gero botilan sartu, eta da bestia baino merkeo. Igual jarraitu zagarzukua iten, Zagardua etxeako, Bai, zagardua etxerako izango da, ziurrenik, bai. Gainera, asko gustatzen zaigu, batutan hori. Baina, hala da. Bueno, nola goaz? Ondo, ja, hau moztuta? Hau markatuta da, nola ikusten dezue? Pizka gehiago emango jo? Bueno... Pizka gehiago, ez? Pizka gehiago. Zuri alde igual pizka gehiago. Vale, pizka gehiago utziko ditu batzu, baina hemen oleazkoa jarriko ez martxan, ez da? Hauek bai goxatu, eta hauek bertan usten ditugu, gero txikitu, nola egiten dugu? Bai, hola. Gero atera. Bai. Vale. Bikain, haure sartuko dugunea. Venga, oleazko guztiare, bai joa barroa. Gatza bizka bota jot. Untxillai, baino ez diot bota, oleazkoai. Eta hemen oleazko desente dago, Bai. Gu beti, osagai bat, gatza. Beste bat, bakoitza iberia. Eta gero probatuko dugu salda egiten. Ondo. Gero beti probatu, eta rektifikatu behar bada, rektifikatu, ez da? Hoi da. Ondo. Bueno, hau jarri dugu martxan. Ez que hemen hiru zukaldari topatu gara, hau zeitu aningo dugu. Bueno, eta baserriko historiak iteituzue, baserriko produktuekin, eta paellana nola sortu zan? Zergatik hasi zinaten paella egiten? Usaiona botatzen zetune, eta bizilagunak nahi zuten, edo zer? Bai, noski. Baina, bueno, hemen ez da hain ezaguna paella, benetako paella. Eta, hola da, hemen paella egiten da... Arroza, igual, hau egiten duguna ez da egiten, marmitako, ez da egiten, karo. Paella dauka bere truko, bere xarma, ez da egin arroza eta bota nahi duztuna. Ez da hola. Beraz, hasi genuen paella egiten, herrian, eta jendea nahiko pozik zegoen, eta zergatik ez du egiten paella enkarguz. Eta gure filosofia da, jakitura valentziarra da, baina osagaiak erabiltzen duguna Euskal Herrikoak dira. Hola, zaiatzen nahi gara. Adibidez, inora alakantekoa da, hemen ez daudelako, hori da. Baina gero untzia, oiazko hemengoa da, arroza bardekoak dira, olioa, errigora. Olioa, bai, errigora, nafarrokoa. Gatza, añanakoa, hori da. Beti erabiltzen dugu... Eta Laister, norak ere bai. Norak ez, nola zan? Bueno, igual bai, Bai, Laister bai. Banatza prestatzen nahi gara, eta, bueno, ikusiko dugu. Igual herriberan, bai. Ondo. Bueno, eta arroza, naparra ez da? Bai. Ze varietate da arroza? Erabiltzen duguna da borobila. Borobila, bomba arroza esatean, ez da? Bai, bomba, hemengoa da marisma, da varietatea. Ona, ze gauza, ona. Askotan kanpotarrak etorri eta hemengo gaiak gehiago erabiltzeitu guk baino, Mekatxik lamar, hau da un marka. Bueno, hemen, Eta gibela, horrela usten dezuek ero hemen pusketak, edo zeingo de hemen gibelekin? Orain apartatu. Bai. Ez erretzeko. Bai. Eta, sukaldaren zako pizka bat jateko, Benetan? Aperitibo bezala. Ze ideia, ona. Sukaldari beti gibela jateitu. Premio bat, da? Vale. El que reparte se lleva la mejor parte. Ona. Oidek, arrazoia. Bueno, eta zuek, bikote, nondikan eskatzizkizue paellak? Noaino eramateituzue? Segun zenbat pertsonako da. Normalean prestatzen nahi gara paellak soziaren bertan. Vale. Eta goierrin nahi ditugu dezente batzuk. Bai.
Orduan, zue jutezate lekura paella prestatzea dana? Normalean, bai. Ze ona. Claro, ez dakit, 50 pertsonako egin behar dugu, claro, ezin dugu. Claro. Pizu asko dauka, beraz, normalean, hori, dana ekartzen dugu, sua, borobila hori, paella dana, eta han bertan prestatzen dugu. Bai, show cooking bezala, ez? Ona, bai. Eta adibidez, eskatu aldute arroz con cosas guk itmen iten dugun bezala, o iten dezue Valentziarra? Hau jaten nahi gabe, kibela hoi daude, ezin hobiak. Gata eta piperrakin. Ze ona. Iten dugu arroz tradizionalak. Paella valentziana, baina baitere arroz abanda, arroz negre. Arroz negre. Vale. Arroz negre, pentsatzen dut txipiro jana izango dala, ez da, beltza. Vale, eta abanda, zer darama arroz abandak? Arroz abanda tepia, tipula. Gero... La calamarra. Bueno, tepia, calamarra edo txipiroya. Bai. Cefalópodo, vamos a dejar ahí. Tipula, eta gero arrainaren salda. Bai. Eta langostino. Vale. Bueno, gero ja azafrana, olea, rota, tomatea, ñora ere bai, garrofolla, paella hau ja, baina hori ez. Eta gero, arroz hau, jaten du, aiolikin. Vale, alioli bat, eta?